Bederatzigarren puntua, 2014ko urtarrilako betebeharrak aitortzea, reconocimiento de obligaciones de enero 2014. Gai hau Ekonomia eta Ogasun Batzordean ikusi zen, y este tema se trató en la Comisión de Economía y Hacienda. Labur, hau da urtarrileko betebeharren aitortzea, 3 gastu dira, 2 zaurtari dagozkionak, txakurren jasotzeari dagozkionak, eta beste 3 bat, Electricidad Martín dagokiona, mantenimiento materiales alumbradori buruz. Guzti, bakoitza, onosaukenak, 2.883,43koa, bestea 2.884,92 eurotakoa, eta Electricidad Martínena 6.294,5 zentimokoa. Eztabaidatzen zaldan, berta, zerbait esateko? Zerbait esateko daukazu? No. Teresa? Josu? Bozkatu egingo dugu. 9. puntu honen aldeko bozkak. Por lo tanto, este asunto queda aprobado. Beraz, gaia onartzen da. 2014ko otsailako betebeharrak aitortzea, reconocimiento de obligaciones febrero 2014. Gai hau berriz Ekonomia eta Ogasun Batzordean ikusi zen, este tema se trató en la Comisión de Economía y Hacienda. Oso honetan, 2 gastuei dagokie, lehenengoa, Tailer Euskaldeneri dagokiona, 485 eurotakoa, eta bigarrena, Iberdrolari dagokiona, 4.764,57 eurotakoa. Eztabaidatzen zaldan, berta, zerbait esateko, Teresa? Eta Josu? Bozkatu egingo dugu, 10. puntu honen aldeko bozkak. Por lo tanto, este asunto queda aprobado.